Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurko saioa, bideokonferentzia zeinen dugu eta baliatuko gara urrutigo dagoen jendearekin egoteko. Lehenbiziko atalean Felix Xajuriarekin egonen gara, bera Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria dugu. Ondotikan sindikatuaren atalean, Enbak sindikatuko Gipuzkoako koordinatzailearekin honen gara, Xeber Iragolarekin, eta azkenik saioari amaiera emateko, Josean Iturralde Goldaratzeko abeltzainarekin egonen gara. Oraingonetan Felix Xajuriarekin gaude, badakizue bera Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria dugula. Eta, Felix, badakigu ez, urtea luze joaten da, hartzaileek eta gasnagileek lan asko egiten duzue. Eta ezagit, Idiazabal jatorri izendapenetik pixka bat, badakigu da zenbait datu oraindik falta direla oraindik, baina orokorki ze balorazio egiten alduzue, nola joan da kanpaina, denboraldia? Beti bezala gogorarazten dizuet, Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria, baina baita ere hartzailea eta gaztagilea. Beti gustatzen zait hori azpimarratzea. Kanpaina luzea da bai, Idiazabalentzat. Leku batzutan azaroan hasi zen, eta beste leku batzutan abuztuaren amaieran oraindik kanpaina amaitu gabe gaude. Begiratu zenbat luzatzen den kanpaina hau, eta ja batzuk laizter egongo diren erditzeei begira, eta beste batzuk oraindik ardia jaizten eta gazte egiten. Urte nahiko arraroa izan da, kanpaina nahiko arraroa. Balde batetik, beldurra hundiarekin hasi ginelako, pentsuen eta elikaduraren eta energiaren prezioak goraka, zailtasunak, errentagarritasun faltaren mamua ere hor gainean, eta, nik uste dut horrek markatu duela azkeneko kanpaina hau. Onartu behar dugu baita ere, industriara esnea saltzen duten hartzaiek, nolabiteko esnearen prezioan igoera txiki bat izan dutela, baina beti ere igoera hori ez da nahikoa izan. Ez da nahikoa izan, bereien errentagarritasunerako, eta hor, urrengo urteetara begira, ea, pentsuen eta energiaren prezioak pizka bat jaisten diren, eta baita ere, Idiazabal gazte egiteko esnea, pizka bat gehiago ordaintzen den, nolabait ere gure hartzaiek alaitasun bat izan dezaten, ez? Produkzio aldetik, bai abendua eta urtarrilean, aurreko kanpainarekin alderatuz, portzentai txiki bat, baina gora egin du, esne gazta produzioak, Idiazabal gazta produzioak, baina bai otsaila, martxoa, apirila eta maiatzean nolabaiteko jaitsiera bat egon da, 3-4 ekoizpenean. Eta oraindik ez dauzkagu datuak erabat utzita, baina bai, espero dugu ekainean, uztailean eta abuztuan ekoizpenean gorakada bat izatea. Baldintzak kanpainaren amaiera honetan ohikoak baino hobeak izan dira, hau da, euria egin du. Oraindik ere berandu euria egiten ari da leku batzutan, eta gure ardiak gustora ibili izan dira bazkatzen, eta espero dugu kanpaina amaieran, orekatzea pizka bat, lehen hilabetetako jaitsiera hori. Bai, azkenean hori da ez, zu diozun bezala ez, lehen gaiak asko arestitu dire, eta izan dire hartzaileak behar bada esan dutena, nik gutxiago sakeltik ateri nahi dut, ez du nahi gastatu lehen gaietan hainbeste diru, eta nahiz eta ekoizpena esnea bajatu, behar bada ez dit konpensatzen gehiago gastatzea, ez? Hori izaten alde ez, ondorio garrantzitsuena, zenbait hilabetetan ekoizpen jaitsierara horrena, ez?
Bai, dudarik gabe, eta da igazko lehortearen ondorioak eta bazka faltaren ondorioak. Badakizu hartzaile askok, negu honetarako gordeta zeukaten belarrondua igazko udazkenean gastatu behar izan zutela, ezta? Eta gero merkatura joan ezkero belarra, alpalpa, erostera, prezioak oso altu egon dira, eta gainera ez da egon. Gure ardilatza da, eta ardilatzak badakigu hoberen kanpoan belarra janez ekoizten duela. Orduan, urte honek ere nolabait horekatu gaituen, ardia gehiago baskatu ditugun, baldintzak ez dira txarrak izan, negu hasiera urte berriak arte oso epela izan zen, gero bai urtarrila eta otsaila nahiko gogorrak egin ditu, baina hortik aurrera nahiko udaberri on eduki dugu esnea ekoizteko eta ardiak gure zelaietan gustora ibiltzeko. Kanpotik erositakoaren menpekotasuna ez da handia, beste ganadu batzurekin konparatuz, ardilatzarena, baina hala ere beti beraien elikadura osatu behar da. Eta, gertatu dena hori izan da. Zerealak gora, pentsuak gora, eta forrajeak gutxi eta oso garesti egon direla. Orduan, jenteak neurriak hartu behar izan ditu. Eta behar bada gero, zenbakietan gutxiago gastatu dugunez, ez da inbeste nabarituko, baina, gutxiago emonezkero, ardiek ere gutxiago ematen dute. Bai, esan duzun bezala ez, azkenean uste genuen, baina hobeagoa ari du izaten ez, uda partea bildura handia zen, idortearekin, badaki guztien bailekutan bai induela idortea, baina beste Euskal Herri mailan iparraldea aldera euri ere tarteka indu, eguzki ere indu, eta bazka ateri da, eta alde hortatik behintzat lasaiago ez, hartzaia lasaiago, ardiak belagaian bazkatzeko aukera ere izan dute gehiago, eta beste gaznara pasatuaz, beti ere kalitatezko produktu badugu, ardilatxaren Zabal jatorri izendapeneko gaznak prezio bat behar du, eta ez dakit prezio horrek ze punturaino isladatzen den bukerako prezio hori, eta ez dakit gaznagilea azkenean etekin batzuk ateratzeko gai den. Bai, hor lehen da bizi esan behar da, urte hasieratik aurrera bez zerga 4%koa zena gaztarik kendu zitzaiola. Gizuen ministerioetatik hartu ziren erabakien arabera, produktu batzuik bez zerga kendu zitzaien, eta horien artean gure gazta. Horrela, konsumidorari nolabait merkeago iritsi zaio, 4%koa merkeago. Eta, hartzai gaztagiliok, nik uste dut, neurri handi baten behintzat, kapasak izan garela, prezioak pizka bat igotzen, eta dudarik gabe, konsumidoren aldetik izan dugun erantzuna oso ona izan da. Salmentak orokorrean, nik hartzai askorekin hitz egiten dut, eta oso ondo joan dira kanpaina osoan zehar, oso ondo da, eta kontuta hartuta gure salmentaren momenturik garrantzitsuena Gabonetan Eguberritan etorriko dela, ez? Ondoan ikusiko dugu hor nola doan, baina konsumidoreak Google sinisten du, gure produktua baloratzen du, eta hori nabaritu egin da merkatuetan eta gure kamaratan. Gazta oso ondo saltzen ari da. Bai, eta etorkizunari begira, Idiazabalen dauden gaznagile eta hartzaileak, ikusten da jende gaztea sektorean sartzen ari dela, baduzu etorkizuna badora indikan, ez? Beti dago horren zalantza, ez? Hartzai gaztagileon artean kolektibo oso gaztea dukagu, azken urteetan inkorporazioak eman dira, eta bereziki Nafarroan esan behar dugu, inkorporazioak eman direla, jende gaztearenak. Ez asko, urtean 1, 2, 3, 4, baina badaukagu kezka, orain duela urte batzuk instalatu ziren gaztagile kolektibo garrantzitsu bati, baina jubilatzeko garaia etortzen zaiolako hurrengo urte gutxi batzutan. Eta, horre ari gara lanean, eta espero dugu errelegua ematea, eta ez izatea gaztategi galerarik. Eta, etorkizunera begira, oso optimistak gara, nola ez? Baina, beti horrelako urte arraroek, beldurra sortzen duten urteek, sortzen diren inzertidun bere guzti horiek ez dira onak etorkizunerako. Orduan, pizka bat egoerak baretzen diren, merkatuan lehen gaien prezioetan ez diren egoten horrelako gorabera handiak, administrazioek PAC berriaren markoan eta bestela beraiek dituzten eskumenetan
ea gure sektoren aldeko politika oraindik hobeak egin ahal dituzten, eta horrela denon artean etorkizun berri bat eraikitzen dugun, eta hartzai gaztagiloi eta hartzaioi orokorrean, ea nolabaiteko ilusioa sortzen zaigun, eta horrela egongo da etorkizuna. Bai. Eta ja bukatzen joateko, badakigu beti ere, eguraldia ematen du nahiko estremoetara joaten dela, ez? Nahiz eta uda hontan denetarik egin duen pixko bat, baina beti ere gizakiak kontrolatzen ez duen hortan, bildurra ere, ez? Badakigu kaskabra dela askotan edo beste euri jasa handiak edo idorteak, ez? Azkenean beti ere lehen sektorean aritzen zareten hori, bildurra eragozten dizue horrek, ez? Hori ere kontutan hartzeko da, eta beti ere bada bildur hori, ez? Zuen eskutan ez dagoen hori, nola etorriko te den, ez? Bai, horrela da, baina, gure jarduerak ezakit zeman milaka urte daraman Euskal Herrian zehar, ez? Horrek esan nahi du, eta milaka urte horietan ere aldaketa handiak egon dira, orain modan dagoen termino bat, erresilientziarena, gu oso sektore resilientea gara, eta bea horrela jarraitzen dugun, eta joango gara aldugun neurrian behintzat egokitzen, kontrolatu ezin dugun hori gure alde bihurtzeko ere. Osongi Felix Ajuria, Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria, baina zuk esan duzun bezala askiongi, hartzaia eta gasnagilea ere, eta jarraitu orain arte bezala lanean, ongi ari zarete, konsumitzaileok ere baloratzen du zuek egiten duzuen lana, eta are gehiago zuen produktua, eta ongi izan da beste bat arte. Bai, mila esker, beste bat arte. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalarekin gaude oraingoan, eta gaurkoan Gipuzkoako sindikatuko koordinatzailearekin gaude, Xabier Iraolarekin. Eta Xabier, poliki jau da pasatzen ari da, edo behintzat udako hilabete fuerteak, eta ez dakiten batikan, badakigu beti ere lehen sektorean goraberak eta saltxa desente izaten dela, zuek horroten zarete borrokatzen, jendealari helarazten ze arazoak diren, eta beti ere baserritarraren da lehen sektoren alde borrokatzen. Eta ze aipatzen aldugu, Xabier, nola joan da udaberria eta nola duie? Eguraldiari dagokionez, kezkatuta hasi gendun udaberria hori, baina egia esan da udara nahiko txukune da, behintzat belarrari dagokionez, temperaturak egokiak izan dira, eta horretaz aparte ere ez-zetasuna eta ebie desente egin du, eta orduan belarrari dagokionez ez da izan arazorik. Gehiago izan da udaberrein zegoen kezka bat edo hori, baina nik ustetik edo hori jendek belarra desente jaso du, eta orain da gutxi ere ganaduzale batek esatzen, abuztun hasierako iaz hilabete zemakien neguko jana ematen, eta aurten guan dio ez. Eta orduan alde horretatik ganaduntzako elikadurari dagokionez eta hori dena belarrari dagokionez, behintzat desente hobeto iaz baino. Gero, kezkada betikoa. Bat ez balimada beste da, eta kezkada nagusi, momentu hauetan da, gero, forraje aldetik, ze kantidadez nahiko izango da, kanpo kalde, eta baita ere ze prezioetan, Hori da pixka bat abeltzainen kasui dagokionez. Eta bestetik, lurrarekin edo behintzat baratza eta fruta eta hori da dagokionez, nahiko ondo
ez? Baina, badaude zenbait ekoizpen, ez, baratzako ketoriana, temperaturak altu xamarrak izan die, ez? Baina eguzkire zakeiek izan, ez? Eta orduan, oso sanoa ez da izan, alde horretatik, ez? Zer izango dugu. Bai. Hor, askotan zuek ere oten zarete, prezioa ez, azkenean abeltzainak, nekazariak, bere produktua saldu behar du, diru sarrera garrantzitsuena edo garrantzia handikoa hori da, eta adibidez esneko behien sektorean, gorakada bat izan zuen, ez, orain dela hilabete batzuk edo, eta gero badirudi gauza okertzen ari dela fuerte, eta ikusita ez gastua dituzten abeltzainak, errentagarritasun hori dudan jartzen da, ez? Azkeneko hamarkadatako nekazal politikari begiratzen baldin badiogu, argi eta garbi dago bai ekoizpena kontrolatzeko eta zeuden neurri estrukturalak nekazal politikaren aldetik hori apaltzen die, azkenen, pixa bat mundu mailako nekazaritzaren ikuspegi batetik, nolabaiteko traba horiek kendu inbehartzielako eta horiena. Eta orduan, gero eta argigo geratzen da gure ataka handiena merkatuen dagoela. Merkatuen dagoela. Eta gero eta garbigo ikusten da, askotan, basertarak esaten duena, ez zait iristen, edo ez da diruek geratzen, ez? Eta azkenen horrei, nolabait, fenomeno horrei, ez, izena bat jarri zaio, eta da elikagai katearen legea, ez? Eta elikagai katearen legea, da nolabait, baserretarren eskutan, eta sektorearen eskutan jarri dan baliabide bat, tresna bat, baina orain gure arreta nagusi dago baliabide edo tresna hori erabiltzen eta alik eta fruituik emankorrenak lortzen. Ze azkenen argi dagoena da, legeek esaten duen bezala, ekoizleak edo industriak edo saltzaileak edo hori bakoitzak gutxienez bere ekoizpen kostuak estali inarritula. Eta hori da, pixa bat, bakoitzak bere etxeko kontuak begiratuta, baina baita ere, egon daitezken referentzi ofizialak, behatukikok, edo ezakizte interprofesionalekok, edo ezakit universidad bateko referentzi ofizialak edo ofizioso horiek begiratu ezkeo argi geratzen dena, ez dela hori gertatzen ari, ez? Eta kasu honetan zuk esaten duen bezala, gure kasuan adibidez abeltzantzan hiru azpi sektore nagusiek diela esne behiek, okelerako behiek, eta baita ere ardi esnean kasun edori, bai erreferentzi partikularrak, baina baita ere erreferentzi ofiziale horiei begiratu ezkeo, ez, argi geratzen da, ekoizpen kostuak ez diela estaltzen, kasu batzutan, adibidez, ardi esnearen kasuan eta arragitako behiaragian ere oso nabarmena da, eta esnearena edo hori egongea hilabete batzuk, gutxi batzuk, ekoizpen kostuen gainetik, ez? Baina berriro hor gaude, marra gorri horretan, batzuk, ganaduzale batzuk, marra gorri horretan, salbatuz, pixka bat, ekoizpen kostuak kobrituz, baina beste batzuk azpitik, ez? Eta hori da tamalgarrina, ez? Baserrik eta ustialeku berriak ez dauden, edo oso gutxi irikitzen dienen, edo hori argi dagoena da, lehen dio daudenak aurrera jarraitu nahi bali badute, eta hori etengabeko inbertsioetan jarraitu behar dutela.
eguneratuta egoteko eta teknologia sartzeko, azpiegiturak berritu egiteko, animalien ongizatea erronkak erantzuteko, eta orduan beti junbarrezu inbertitzen. Eta zuk kasu hoberenen ere ekoizpen kostu estaltzea ez balimazea iristen, edo gehienez horrea iristen balimazea, ez zaizu geratzen inungo margenai inbertsioiek egiteko. Eta orduan, dazkeu, gerota azpiegiturak zarragok, atzeratugok eta kaskarragok. Eta hori argi ikusten da, zenbait azpisetoretan, bat ez dela, badibidez, esnetako aragitako basarretan eta ikuiotan, ez da apenas inungo inbertsiorik egiten. Eta azkenean hori da, margena bat behar dugu, ez da bakarrik ekoizpen kostuak estaltzea, eta hori kasu askotan ez da gertatzen, baina ekoizpen kostuaz aratago margen minimoa lortu beharra dago, aurrera jarraitzeko eta inbertitzen jarraitzeko, atzea ez geratzeko. Bai. Hor daude gero azkenean salmenta puntuak, ez? Zueken batik beti esan duzue, edozein salmenta puntu ongi etorria dela, ez? Azkenean bai denda txikiak eta bertakoak eta baita ere superfizie handiak ere, lekua dagoela produktu guztientzat, baina bai ikusten da, ez? Superfizie handia edo denda handi horietan, askotan jokatzen dutela produktuekin, eta hori ez da bidezkoa, ez? Bai prezioa lurti botatuaz askotan, beste batzuetan etiketa edo izen bat salduaraziz bertakoa baliz bezala eta ez da inbertakoa, kanpokoa da, eta esaten aldugu askotan zutela joku garbia egiten, ez? Eta lehen sektorean ari denari ez dio laguntzik egiten horrek, ez? Bai, zuk esan duzun bezala, baserritarrak aukeratu egin behar du konsumitzailearen gana heltzeko zein da bere bideri egokina, zuzenena, ez? Eta errentagarritasuna gehien ematen diona. Baina argi dago ere bai, ezin dugu ukatu, errealidad zein da. Hau da, konsumitzaileen gehiengoak supermerkatutara jotzen dula. Ez? Eta kasu gehienetan, eta batez ere zenbait produktotan, ez? Eta orduan, nahiz eta guk, esan, gure aukera da bakarrik salmentatzen edo merkatu txikiak edo loksean, baina, konsumitzailea, hor badago konsumitzaile mota bat, edo produktu jakin batzutarako, edo egun bat jakin batzutarako, baina egunerokotasunean supermerkatutara jotzen du. Eta gaina supermerkatuen edo distribuzioaren eraldaketa bat ere ematen ari da, ez? Azkeneko hamarkadatan edori, leheno garai baten, superfizia handiek esategan ditunak, bazien lokala erraldoia batzuk eta hirien kanpokaldeen, ez? Zaizu, gure zonan Donosti baten, Hurbil, Garbera, Bilbon artea, ezakit zer, eta tipologia horietako lokal supermerkatu handi batzuk edori, hirien kanpokaldeen, kotxekin junbatzen duna, bazakit 15 behin egiten zen duen erosketazarian, baina hori aldatzen ari da, ze azkenen denda horiek, distribuzio horiek, autue egiten nahi diena da supermerkatu txikigok, baino hirien barrunen, kaleetan txertatuta daudena, eta pixkanaka hirie betiko dendarien ordezkapena egiten, ez? Dendari autonomo txiki bat zeona, ez? Betiko denda esaten deuna, hori jubilatzen dijotzen einen izten nahi die, eta hauek haidie ordezkatzen hori. Formatoa, erosketarakoa, edori, da denda txiki batena, supermerkatu ertaina edori, nahiko erosoa, herrin bertan, ez dukezuko txikartu barrik, etxea zoazela bueltan atxalden erosketa egiten dezu eta horiena, beraiek, guretzako, konsumitzaientzako dendaren ordezkapen bada, baina beraiek erosketa
hornitzaileek hartzerakoan eta hornitzaileei baldintza jartzerakoan superficie handi baten jokabidea dute. Ez? Eta orduan, jokatu inberrezu, azkenen badakizu konsumitzailea horrega jotzen dula, gehien bat, eta horiek baldintza batzuk eskatzen dituzela. Bai, kalidad aldetik eta hori da, baina batez ere volumen aldetik, zentrala batean entrenatu berrezu, eta gero, ez? Eta orduan, eta gero esan duzuna, segun eta gauzak nola presentatzen dien, ez? Bertako produktuaren izenean edo antzeko denominazio batzuk jarriz, edo izen batzuk jarriz, edo dana ikurriñe batekin estaliz, eta horrelako martingalak ere egiten dituzen. Hori da eguneroko jokue. Eta horrekin jokatu barakeu, karta horiekin ere jokatu barakeu. Oso ongi, Xabier. Uda ongi bukatzen duzuen zuek eta baita ere nola ez lehen sektorean ari diren guztiak, eta udazkena polita aberri baten den alde guztite behituta, eta lehen sektoreak jarraitzen duen aurrera lanean. Eskerrik asko eta beste bat arte, ongi izan? Eskerrik asko zuei. Esan bezala, Josean Iturralderekin gaude, badakizu bera goldaratzeko abeltzaina dugula, eta Josean azken aste hilabete hauetan dexente solastu da, oio sektorean salmonella edo deitzen den eritasuna edo gaitzaren inguruan, eta badakigu zu aspalditxotik ere hortzaudela arrautze ekologikoak ekoizten zure oioekin, eta, nahiztazuk ere diversifikatu hauntzetara ere, hauntzak ere badituzu, ezagit nola bizitzen ari zaren egoera pixka bat? Egoera beti bezala, kasuren bat ematen denean eta horrela beti kezka sortzen da, ez? Batez ere inguruan sortu zen granja batean, salmonella eta gaurko unean oio guztiak zizkioten, ez? Ekoizle horri, eta, orduan, hori beti sortzen da, hori kapizta bat, inguruan izatekin eta hola. Baina, gehien bat salmonella kontua ez da oso, ez da gauza bat ematen dena maiz eta horrela, zenatik hemen eramaten ditugu urtea kasurik ez dena eman, ez? Oda, gertatu da, aurten sortu zen hemen inguruan kasu bat, uste dut izan zela apirilean, edo martxoan, eta orain berriki sortu da beste kasu bat, eta horrela. Eta orduan, datu oso honetik izan da, kasurik gabe egotetik, sortu dira urte berean bi, eta orduan Nafar gobernutik deitu ziguten, hori sanidade arduradunak eta horrela pixka bat hitz egiteko bioseguridadeari buruz eta horrela. Eta aldi berean ere badago beste dekretu bat martxan jarriko dena hurrengo urtean eta horri buruz ere buelta bat emateko, Eta, hortxe ibili gara, bai. Eta ere dekretu horren gora berak eta horrela zer eragina duen gure ekoizteko moduko granjetan eta horrela zer eragina izan dezaken gurean eta horrela eztabaida batez ere salmonellari buruz baino gehiago dago bioseguritate inguruan jarri nahi dien neurriak eta horrek bai afektatzen digula gure ekoizpen modua batez ere ekologikoan gaudenok kanpora ateratzen ditugu olioak, eta baita ere talde desberdinetan izaten ditugu, edade desberdinukoak eta horrela, eta, nagoetu kontatzen ditu pixka dekretuak eragina egiten digun, baina, Bai, zuen kasuan ere ezagit, saiatzen zarete zuen arrautzeak urte osoan zehar izaten bezeroari eskaintzeko? Bai, hori da. Zer gertatzen da, hori, salmonella
salmonellaren kontua da, bueno, arazo txikienetako bat, azkenean esaten dizut, intzidentzia, hauten gertatu da hori bi kasu sortatu dira, baina intzidentzia da oso txikia, eta gero baita ere, eman diren kasuak, pues hori, garbitzen da, eta edo erretiratzen ditute jo guztiak, eta bueno, berritik hasi behar bezala, Baina, bueno, guretako eragin etortzen zaigun hori, dekretu hori, markatzen duena batez ere guri hurrengo urteetarako eta horrela ekoizpen modua eta horrela, dekretu horretan esaten dute bi urtetik egin behar dugula bazio sanitario. Horrek esan nahi du, bi urtetikan gure oiategu guztia, naiz eta gazteak, zarrak edo ertaineko edadekoak, denak kendu behar ditugula, garbitu, hilabete bat utxik euki eta berritik hasi. Horrek, izton eragina du. Esan nahi du guk merkatuan, bi urtetik bazio sanitario behar dugu, 3 hilabetez, gutxienez 3 hilabetez, gure bezeroei arrolterik gabiltzu behar dio. Zegatien gau. Egin behar dugu olako bazio bat, esan nahi du, gutxienez hilabete bat, gero gainera ollandak berriak ekarri, ollandak ekoizten hasi hartio pasatzen dira 4-5, incluso 6 aste, eta gero gainera hasieran arrontze txikia da ere, horrek, duk ezin dugu merkatu bat hartu gunean, ez baduzu mantentzen, horregatik dauzkagu talde desberdinak, edade desberdinetakoak. Orduan, eztabaida dago hor, eta eztabaida horretan gaude Nafar gobernuarekin, nolabait beraiek onartzeko gure ekoizpen modu hori horrela dela, eta guk prez gaude salteari esateko, guk ez dugu konsideratzen dena batera kendu bazio sanitario, baizik eta taldeka egiteko bazio sanitario. Hori beti egiten duguna, beti egiten dugu taldeka, eta behar badugu neurriak hartu, gure nabean, bereizteko hobeto talde bat besteekin kontaktu gutxiago izateko eta nolabait ziurtatzeko, talde bakoitza baduela bere esan dezagun protokolo sanitarioa, esateko modu bat, eta hori, hor daukagu eztabaida. Eta guk demostratzeko, eztabaida hortan gelditu zen, azkeneko egon ginena Nafarroko administrazioarekin, guain daukagu pendiente beste bilera bat, azkenean guk ere esaten genion, azkenean dekretuak eta neurriak ere badute bere margena edo bere flexibilitatea interpretaziorako, eta, existitzen diguten, baina horrek ekarri dezake oso gogor jartzen badira horretara, bazio sanitario, bai ala bai, guztutzea gure granjak, edo zein adinekin, gaina horrek ekartzen duen, gora zearekin, ekonomikoki inviable da guretako. Bai, azkenean administrazioa edo Nafar gobernua edo dena delakoa zentzuz jokatzen duen pixka bat, eta nahi baldin badute bertako produktuak, hurbilekoak, aldatu beharko dute legedia edo ez? Bai, hori da, gero baita ere hori da kontrasana, gaurko egunean hori da kontrasana, alde batetik nik esan nion, bilanan ere aipatu genuen, ari gara bileretan hemen inguruan, nola etorkizuna bermatzen dugun, nola bertako produktuak sustatu nahi, indaztu nahian, bertako ekoizpena, eta nola bet herrietako ez dakit garapena, eta horrela, zerbait egin nahian, eta bileretan, eta inguruko garapen zederna gara lurrekin, garapena, eta ez dakitzer, eta ari gara neurriak, kilometro 0 esaten den hori, ekoizpen hori, eta horrela, eta bultzatu nahian, eta horrela. Eta gero bestalde batetik, administrazio benak, zeratik gero politikon ere, gaurko unea oso polita da esatea, guk defendatzen dugu bertako produktua eta bertako, eta gaude herrietan sustatu nahian hori, ekonomia eta zekitzer, eta hola. Baina gero bestalde batetik,
etortzen dira olako dekretuak eta olako neurriak eta ez dago margen bat edo ez da ikusten ere jarrera bat non hori pues malgutzeko, eta laguntzeko, Zengatik gero etortzen bat zara olako dekretuekin eta batez ere inposaketa bat sortzen balen bada hortik, alde hortatik, pues, zertan ari gara jokatzen. Nahi dugu gure herrietako etorkizuna babestu edo zer egin nahi dugu. Zure kasuan, aipatzen aldu ere diversifikatu zenuela hauntzak ere badituzula, beraien esnearekin gasnak edo gaztak egiten dituzu, baina horrek ondorioa kalte berdin egiten du azkenean, azkenean izazuk hauntzak ere izan, azkenean zure diru sarrera kontutan hartzen dituzu hauntzaren ekoizpena gehioena ere, eta ez da bidezko, itxi behar izatea hilabete batzuetan, zure oiatik, hori gainera nik baditut hauntzak eta gaznarena eta hauntzarekin diversifikazioari egina daukat, baina aldi berean da niretako gaurko gunean da bizkat saltza gehiagik egiten zartuta ezoten nagoen batzutan, ez nahiz denetara iristen. Oso ongi, Josean, eskerrik asko azalpen hauek emategatik, eta ea gauzak moldatzen diren, eta ongi izan. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.